egun honetan agure urpekaria eta itsasoa deko izenburua, eta egiten dugu berba horri buruz zelan itsasoa dauen plastikoz beteta eta zelan aldatu aldogun hori. Birziklepenena eta baita ere bigarren aukerei buruzko ikuskizuna da. Bai, zaborretara botatzen ditugun eta itsasoan amaitzen duten hainbat materialak, plastikoak, egurrak, zikinkeriak edo zaborra, eta baita ere bigarren aukera emotea pertsonen artean. Eta oso garrantzitsua ere bai guretzat bakoitzak bere buruari bigarren aukera bat ematea. Hemen atzean ikusten duzuen eszenografia hau, Iñaki Aginak sortutako eszenografia da, eta ikusten dituzuen plastiko txotxongiloak eta atretxo guztiak Iñakik barrikako hondartzatik hartutako zaborrakaz eginda dau. Nire pertsonaje nagusia itsasoa da, eta berak egiten duena da elkartu bai urpekaria, bai agurea. Eta gero bai urteetan zehar egonda aguregaz, eta ekarri dizkio zabor guztia berak hau sortzeko, irla hau sortzeko. Nire pertsonaia da Feliz, urpekaria. Feliz da influencer moduko bat, eta bera, pentsatzen du mugikorrean eta sareetan bideoak ergelkeriak egiten, ospetsua izango dela, ala milaka jarraitzaile lortuko dituela. Berak egiten dituen erronka guztiak itsasoan egiten ditu, baina behin Ulisesek sortutako uharte honetara itsasoaren eskutik helduta, konturatzen da nola itsasoari laguntzeko hainbat gauza ere egin aldituela. Uste dugu kilometro lezo oso ondo dau, oso aukera ona da aurkezteko gure lana edo edozein lan, ze azkenean antzesle moduan pentsatzen dugu horrelako ekintzak egin behar direla gehiago. Kale antzerkia askotan erlazionatuta dau herriko jaietan programatutako ekintzak edo antzeslanak direla, eta hemen handik kanpo atera dira eta programazio kultural normal edo arrunt baten moduan sartuta da.